Adibide hauen helburua da aztertzea zein den bereizgarritasunaren eta bereiztezinen arteko diferentziak eta hontaz komentatzea. Horretarako suposatuko dugu gure partikulak independenteak direla, ze horrek ere azterpena errazten duelako. Eta kontsiatuko dugu bi partikulak ditugula eta dimentsio bakar batean mugitzen ari direla, eta bi partikula hauek daude osziladore harmoniko baten barruan higitzen. Hori dela eta, orduan, bi partikula hauek independenteak badira, orduan, bat partikulari dagokion Hamilton-darra hementxe daukagu, hau da, energia zinetikoa, hementxe daukagu energia potentziala, hauxe dugu bigaren partikulari dagokion Hamilton-darra, energia zinetikoa eta energia potentziala. Partikula bereizgarriak badira, orduan, suposatuko dugu adibidez, bi partikula dugula elektroia, eta bat partikula daukagu positroia. Orduan, horrek nolabait baita azterpena pixka bat errazten du, ze kasunetan bien masa berdina dugu, baina kargan diferentzia dagoenez, orduan bereiztu indizakegu bi partikula horiek. Orduan, badakigu zeintzuk diren, independenteak badira, orduan badakigu zeintzuk diren nola kalkulatu Hamilton-darren autofuntzioak eta autobalioak. Orduan, hori dela eta, partikula bakoitzen autofuntzioekiko jardezakegu sistema osoaren autofuntzioak, sistema osoak izango dugu bi zenbaki kuantikoa, n bat lehenengo partikularekin lotuta egongo dana, n2 bigarren partikularekin lotuta dagoena, eta sistema osoan jardezakegu bat eta bi partikulen espazio vektorialen, egoeren espazio vektorialen biderkaketa tentsorial bezala. Hementxe daukagu n bat, da bat partikulari dagozkion Hamilton-darren autofuntzioak, badakigu esponentziala bider Hermiteren polinomioak direla, n2 daukagu gauza bera, baina bi partikulari dagozkionak, eta gero bestaldetik energiak, baita bi zenbaki kuantikoa ditugu, n bat, n2, orduan dauko alde batetik, bat partikulari dagokion energia, dimentsio bakar batean, osziladore harmonikori dagokionez, badakigu dala bat biren gehi n bat, h barra bider omega bat, eta bi partikulari dagokiona da bat biren gehi n2, bider h barra omega bi. Bueno, kasu honetan, omega bat eta omega bi berdinak dira, orduan jarriko dugu omega biak, bi emasa berdina dalako, eta omega hori dugu erro K, non K da osziladore harmonikoari dagokion konstantea, horregatik jartzen du bat biren Kx bat karratu, bat biren Kx bi karratu, orduan omega hori dugu berdin erro K zati M. Bueno, orduan, hau izan da, orduan gure helburua izango da, hau kontuta izan da, aztertzea zeintzuk diren energia mailak, oinarrizko energiari dagokion energiak eta lehenengo egoerak itzikatori dagokionak. Bueno, horretarako egingo dugu halako grafiko bat. Orduan, daukagu, oinarrizko energiari dagokiona, daukagun energia da bi zenbaki kuantiko hauek 0 direnak, orduan, oinarrizko energia E0 dituko duguna, da berdin bat biren h barra omega gehi bat biren h barra omega, beraz, h barra omega dugu, eta egoera horren funtzioa keten moduan jarrita, hause dugu, edo jarri nahi badugu uin funtzioaren adierazpena, hori izango izateke, psi 0 x bat, bider psi 0 x bi. Psi 0 hori dugu, gora ezazue, osziladore harmonikoari dagokion uin funtzioa, oinarrizko egoeraren uin funtzioa dugu, esponentziala bider lehenengo ordeneko, edo 0 ordeneko Hermiteren polinomio. Bueno, hause dugu oinarrizko energia, ez dago endakatua, joango gara oraintxe urrengo energia maila, lehenengo egoerak itzikatori dagokion, orduan kasu honetan, bai n bat edo n2 bat izango dugu, eta bestea 0, orduan energia, lehenengo egoerak itzikatori dagokion energia, deituko duguna izango dugu bi h barra omega, eta egoera honi dagozkien uin funtzioak
izango dira hau edo beste hau. Edo uin funtzioen adierazpena jarrita, izango genuken hause, lehenengoari dagokiona, xpi hemen, edo bestea aldrebes, lehenengo partikula bat egoeran, eta bigarren partikula oinarrizko mailan dagoena. Hori, beraz, kasunetan, hori dagokion endakapena bi izango genuken. Urrengo energia izango dugu, energia jarriko dugu E2, energia izango genuken 3H barra omega, eta kasunetan ditugun egoerak dira edo bi 0, edo 0,2, edo baita biak bat. Eta egoera hoi dagozkien uin funtzioak era berean ere adieraz genezake. Kasunetan endakapena hirukoa dugu. Beraz, era honetan, atera genezakeen baita sistemari dagozkien energiak, Hamiltondarren autobalioiek, eta baita zeintzuk diren egoera hoien adierazpenak. Eta, kasunetan, daukagun partikulak bere izgarriak izan da, ez gara arduratu behar, partikulak edo funtzioak simetrikoak edo antisimetrikoak izan behar direnik, ez dira simetrikoak edo antisimetrikoak izan behar. Baina, gero hurrengoan ikusiko dugu ze gertatzen den daukagun partikulak beriztezinak badira.